Atzo martxoak 26 korrika handia hasi zen, 5:30 tuteran. Ehun herrialde baina gehiagotik pasako da eta Gasteizen bukatuko da apirilak 5ean. Hernanira, martxoak 28an iritsiko da, gaueko 9:30 edo beranduago. Gaur arratsaldean, martxoaren 27an korrika txikia egongo da, 16. edizioa jada. Bueno, ni noa. Era un sushi. Txoinek? Hasi. Txoinek. Ja. Kaixo Aintzat, Aitor, zer moduz? Ondo. Gogoak dituzue korrikara joateko? Bai. Korrika egitea gustatzen al zaizue? Bai. Korri asko egiteko asmoa daukazute? Bai. Zuen alpa edo txalpolitak? Bueno, eskerrik asko eta horrengo bat arte. Agur. Korrika txikia mehaben hasi eta plazan bukatuko da, eta txokolata egongo da, hernaniar guztiontzat. Korrikaren aurtengo lema ondorengo hau da. Korrika ongi etorri ikaz bizi nahi dugunon herrira. 3 ikastolak hartuko dute parte, langile barne dagoelarik. 6. mailan Maria Garziak eramango dut testigoa.